Bueno, bikote, taldia, jaio berria, Tolosan estrenatu hau antxin jauteritan, ez da? Bai. Nola txitxarek eta nola eraman dituzola horrengo saio hori? Eta gaina Toloseko festa luze izaten, ez dakit lau egunetan ibili izaten, o egun baten, o nola izan dan hori? Bueno, ni Tolosarra izan da, jotzen egunero, eta, bueno, pixkat, aurreko egunetan ondo, baina egunen bertan jagoizetik ja nahiko nervioso, eta egon ezinik pixkat. Bai, Eta, geho eguna aurrea junala, ja... Bueno, geho beto, bai. Geho beto, vale. Ze, nun ibili zinaten, ez dakit, holtzan baten, o nun kalian, o nundik noa ibili zinaten erromerian? Bueno, aurten Tolosako udaletxeak jarriu espazio berri bat gaztentzako, Bai. Tolosako frontoian atzeko plaza hortan. Bai. Eta, bueno, gaztek eskatu omen zuten erromeria talde bat nahi zutela larun bat arratsaldeako. Eta gure Instagrama ikusi zutela, eta ikusi zutela Tolosarra ginela, eta gukin kontaktuan jarri zian, eta... Vale. Eta Tolosarra zatera, Maren, zuz esaten dezu horrein? Ni zauztarra horre. Katxez lama, heldu horrei, Bai. Nuntarra zate, zazpikide esan dezu esatela. Bai, bueno, bakoitza... Ian Tolosaldekuak, o... Hiru Tolosakoak, eta ordu noi da la gran mayoría, baina bestela... Vale. Oi, ni zauztarra, beste bat zestukoa da. Vale. Beste bat sondika, osea, Bilbo aldetik, eta bestia Burgosekoa, osea, que bueno, de todo da, gau. Ona. Bai, denetik. Bueno, eta esan dezue, zua beste nibiltzezea, ni bai trompeta jotzen, ze instrumentu gehiago topatuko ditugu bertan? Nik pianoare bai jotzet, eta gero dakau, pues, trikitixa, bateria, trompeta da gero tromboiare bai, gitarra eta bajua. Vale, ona. Eta, orduan, leheneko erromeri taldiak bai biltzezian kale kantoian alde batetik bestetala, zuek gehiago holtza gainekoak zate orduan, ez da? Bai. Vale. Eta nolatan okurritu zitaizuen, guain egun, gaur egun izaten dira talde bereziak, eta ez lehen esan dezula bezala popa, eta ez dakit, nolatan erromeria? Bueno, taldean gaude iruki txaranga berdinen ibiltzeganak jotzen, eta soziade baten ingenun afari baten, nik pixkat gogan eukan, txarangagatik aparte beste zeo zeiteko, eta, ideia hortatik hasi izan, erromeria talde bat sortzea, eta, gero, ideia da, pixkat gure kanta propiok sortzen jutea, eta, gure gauza desberdinak itea, pixkat taldea berizgarra egiteko. Osea, dazkazue bertsioak eta kantu propioak ebai. Bai. Zenbat kantu propio eta zenbat bertsio? Hortxe 50-50 esateana? Ez, oandik ganez. Hoi da en proceso. Vale, txirreki txarraka esatean bezala. Eta, zezan behar dizu, zenbat kantu propio dazkazu orduan guain? No, guaingoz. Larun baten jo genuen Marenen diskako abesti bat. Osea, ja bertsioak Marenen diskakoak ebai dazkazu erromerillan, Ona. Eta gero nik pandemian idatzi nun fandango eta harinarin bat Atxona eta Monai eskainita, behien baserrian jaiozian baserrin izenakin, eta gero, udarako ideia da pare bat edo gehiago ateaz diteun. Vale. Eta hortan gabiltza. Ostarte, nondik anatea dezuen erromerian taldian izena? Zeba pain beste parretxo, segertatu da hor. Ez dakitzen nolatea esan, osea, ez genekin zeizen jarri. Eta, Ez da lesa izan behar, ez da semia izena gartia bezala da, Nondik heldu berri otonei guain. Saio, nik uste. Saio, bai, Egia esan txat jepetak pixka lagundu zuen, izena aukeratzen, bai. A ver, konta, zer da txat jepetek ez dakik unantzako zer da. Txat jepete da, inteligencia artificial, eta, pixkat genbiltzan ideia asko gabe, eta... Osea, inteligencia artificialakin atea dezu ostarte izena? Bai. Baina, haudik, erromeria talde modernu, Ona, eta nola, ze galdetu zenioten txat GT horrei, a ver, nola izan zen historia? Pixkat erromeria bat zerdan jarri, eta, hitz bateko izen bat taula, aukerak jarri zitun, eta, bai... Eta gero boskak eta itzen duten, bai, hasieran erdia adostu zen, baina, gero bate-bati ez egizer, ez ziola konbentzitzen ez egizer, eta pentsatzen egon ginean, da azkenen hoxe gatu zen. Ondo. Bueno, eta ibilizeate Tolosan, izan da, lehendabiziko agerraldia zuen taldiana. Bai. Eta horregatea baino lehen nun ensaiatzen den zu adibidez? Tolosan, baita ere. Tolosan baita ere. Bai. Vale. Eta zen ensaio asko egon ziren horregatea baino lehen zenba den bai taldia martxan?
Ba, taldea martxan, ba ezakit, azaro alden usteta seginara saiatzen ja. Ja taldekide guztik ja genuzkanen. Eta hasieran ba, lana abestik prestatzen, eta bueno, azkeneko hilabete honetan ba, pixkat ja zuzenekoa prestatzen, ba, kontzertua goiti bera jotzen, eta ba, ja, detaile batzuk ja gehiago zaintzen. Ondo. Eta, ze asko desberdintu zen, ensaiatzen nahi sinatela, alden gio esan, ostra, zuzeneko bat inberdeu, nola aldatu zen ensaio hori? Osea, ja kontzertu guztia, jakin da, bazen egiten kanta bat bestien atetik zinetoreko saldan, ondo antolauta? Bai, pixkat, lehenengo kontzertu izan da, bai, pixkat itxi genuen zerrenda, eta, bueno, kontzertua soluzea etzan, ordu terdi, ustez, zala. Eta orduan, ba, bueno, osea, abesti gehiago genuzkan, baina, bueno, genuzkanetatik, ba, pixkat aukerak egin genuen, ba, zintzian aproposagok jotzeko. Eta, horiek ensaiatu, eta gero, ba, bueno, zuzenekon, ba, ordua pixkat juntzitza egun, da, bueno, pues, horre bai aukeratu genitun batzuk, eta beste batzuk kendu, ba, publikoan arabera, zuzeneko kontuk. Bikain. Eta zuen kantez aparte, zu pandemien idatzitakoa eta diskan zurian ateatzen dana, ze kantu mota entzungo ditugu gehiago? Euskal kantak, o danetikan, edo... Ez dena euskal musika. Euskal musika, pues, zerbait festa girokoa, pop, maseska, denetik. Osea, kanta tipikoak, denok dantzaiteko eta kantatzeko olako abestiak. Ona, martxan jartzeko. Beitu, hoi, Maren, bota hor jarriten sartai hortan. Bai, hor jarriko ditugu martxan. Eta zu batzu jakin zen musoaz? Ya está. Listo? Bai. Vale, baten bat ikustet hor... Direktola botatzen? Bai, bota. Ez bota hemendikan, bestela txola, bai, kizu. Ja, bai. Giota, arrisku gutxio. Urreo botatzen bazu, arrisku gutxio daka. Gezurra mateu, baina hola esatea. Ja. Vale, eta hau ingoituten da, hiru hartu, honi beltz puntua kendu, baitu. Eta hau egin goitu zuguna dare bai txikitu, bale? Hoi txikitu, tipulakin batea jartzeko, eta nik hau txikitu goitut, gainuntzeko barrazkik. Txikin? Txikitu, bai, txikitu. Bai, no, gero dana pregitu inbiara eta gero birrindu ingo dugu, osake, pixka eta ondia gatzen bai ekei bai, ez bai prekupatu. Lasai. Bueno, eta, ze somatu den dezue? Gazte jendia ize gustatzen zaio entzutia? Ba, nik uste gaur egungo, bueno, betiko kanta tipikoak diala asko bakaenak bere, ez dakit, bere arrakasta. Bai, jendia barneratuta azkana, errez abesten dezuna. Bai, betikoak, bai, eta ilusio baiteizu betiko kanta hori entzutiak, eta ez dezu, guak, bai. Gaina galagunan aurrian bakizu kanta, eta gora etortzezea, eta, horretik, bai. Ala izatea. Egia esan, ez dakizun kantatan, ba, pizka bere tragua eaten, da bizka disimulatzen da, hola, eta dakizun nian, ba, gora etortzezea.